Estás escuchando Tad Activa, agenda cultural que llega a ti a través de Candela Radio 91.4 FM y www.candelaradio.fm. Kaixo entzule maiteok, ongi etorri zuzeneko manaldi honetara edo zodia ospatzeko. Alain Bibanko naiz, gizarte hezkuntzako ikasle bat, eta hemen nago nire taldekidearekin Janire Bravo, gizarte hezkuntzarekin lotura handia duen gai interesgarri bati buruz hitz egiteko, hezkuntza ekosoziala. Egunon guztioi, hezkuntza ekosozialari buruz hitz egiteko gaur bi gonbidatu ditugu, Unai Ortega eta Jose Radiet, gizarte hezkuntzako irakasleak direnak eta gainera biologoak. Ongi etorri, Jose eta Unai. Eskerrik asko. Zer modu zaudete, oso ondo? Ondo, atzerapena gainditu izan dugu, beraz aurrera. Bueno, asko posten gara. Ja behin guztiok aurkeztuta, ja azkaitezen ja elkarrezketarekin. Azteko, gustatuko litzaiguke, hezkuntza ekosozialari buruzko definizio bat ematea, azkenean, igual jendea orain, honi buruz hitz egiten dugu eta jendea esaten du, zer da hau? Orduan, Unai, alduzu definizio bat eman? Ez da arraza ez, baina labur esan da, argi utzi beharko genuke, hezkuntza ekosoziala ez dela printzipioz hezkuntza sistema edo metodo bat, baizik eta hezkuntza beraren orientazio edo zentzu bat, emotea, finean gizartea eta ingurune biofizikoaren arteko harreman sano bat ezartzeko helburua duena, eta azaltzen saiatuko garenez, ere finean edo labur esan da, kultura berri bat, garatzea suposatzen duena. Izan ere, hezkuntza ulertzen badugu, ikasketa prozesu bezala, finean biziraupena bermatzeko, testu inguru kultural jakin batetan, gaur egun indarrean dugun testu inguru kulturala argi eta garbi esan dezakegu dela kontsumismoa, eta horrek ekartzen dituen edo ekartzen ari dan, eta ekarriko dituen ondorioak ere agerikoak dira, ez danok eztabaida barik edo bai estatu dezakegu, badakigu zelan lurreko sistemak danak kaltetzen ari garen, kultura horren ondorioz, eta zelan ere biziraupena bera, eta geure biziraupena ere mehatzatu egiten ari garen, kultura honen ondorioz eta ikasketa honen ondorioz azken finean. Orduan, hezkuntza ekosozialak bi ardatzetik edo planteatzen duena da batetik egungo errealitate soziokultural hori eztabaidatzea edo konfrontatzea, esan da, eta bestetik horrekin batera, testu inguru aldakor horretan, aldaketa ekologiko azkarrak eta pairatuko ditugunez eta pairatzen ari garenez, pozoien aurrean adaptatzeko eta baita ere daukaguna zaindu, kontserbatzeko eta berreskuratu dezakeguna bebai, berreskuratzeko edo restauratzeko. Eta adibidez, zeintzuk izango ziren hezkuntza ekosozialaren oinarri nagusiak? Unaik aipatu izan duen moduan, gizartean mende honen zehar bizirik jarraitu ahal izateko abilezia zehatzak suspertu beharko genituzke ezta. Ikastetxetan eta gizarte osoan ere. Eta pentsatzen duguna gizarte hezkuntzak zer esan nahi ikargarria handia duela honetan. Oinarriak ekofeminismoa hartzen du izpide, eta lehenengo eta behin ekodependentzia izango litzateke, lurrarekiko daukagun dependentzia. Baliabide menpekoak gara eta muga biofizikoak aintzat hartu behar ditugu. Bestalde batetik, interdependentzia. Pertsonak bestekiko dependentzia osoa dugu, zaintza horren adibide aparta da, eta etika berria behar dugu, bestekiko errespetua, elkartasuna, empatia, eta ezagutza ere, ezta? Eta datozen belaunaldiekiko arreta jarrin behar dugu eta planetan ere. Hirugarren osagaia sorkuntza. Desafio berrien aurrean, konponbide berriak ezinbestekoak direlako. Laugarrena, ikasketa sakona, etengabeko formakuntza, kapazitazioa bizitza osoan zehar, eta honetan oinarrizkotzat jotzen da gaitasunak berreskuratzea, jostea, sukaldatzea, etxeko ekonomia, gobernatzea esate baterako, eta azkenik lurrean zentratutako liderazgo nabarmen bat. Garapen jasangarrien aldeko jarrera sutsua aldarrikatu behar dugu, horretarako formatu aktivismoa, alegia. Eta, zer du hezkuntza ekosozialak gizarte hezkuntzak ez duena? Eta beraz, zer ekarpen egiko leok hezkuntza ekosozialak gizarte hezkuntzari?
nik esango nuke hezkuntza ekosoziala berez badala, gizarte hezkuntza, eta, bueno, bestalde batetik kontrako zentzuan edo, gizarte hezkuntzak badu kabida hezkuntza ekosozialarentzat, eta, bueno, gero eta gehiago bada, ez? Gizarte hezkuntza bera bilakatzen ari da, ez? Hezkuntza ekosozial, ez? Gradualki eta progresiboki, baina behar hori gero eta agerikoagoa da, ez? Izan gure artean askotan bromatan edo, ez di bromatan erdiserio, ez? Esaten duguna edo egiten dugun txistea da, bueno, gradua bera, gizarte hezkuntzako gradua bera, etorkizunean edo bilakatuko dela hezkuntza ekosozialeko gradua, ezta? Honek, bueno, aukera asko edo eskaintzen ditu edo zabaltzen ditu, ez? Gizarte hezkuntza edo hezitzaileontzat, ez? Besteak beste somontzat, ez? Batetik hezkuntza eraldatzaile bati bide emoteko, ez? Bueno, pues asistentzialismotik haratago transformazio bideratzeko eta era berean horrekin batera ezagutza horiek zabaltzeko edo hedatzeko ohiko kolektiboetatik eta testuinguruetatik haratago, ez? Pues besteak beste aipatu genezake hezkuntza formala bera edo ingurumen hezkuntza, ez? Bestelako kolektiboen domeinua edo izan dana tradizionalki. Orain arte gako batzuk azaldu dituzue, baina laburbilduz, zergatik uste duzue beharrezkoa dela hezkuntza ekosoziala? Babitzu, testu ingurua ez da arrotza, momentu honetan ikusten ari gara esate baterako energiaren faktura igo egiten dela egunetik egunera, semikonduktorea falta direla, orain arte akaso ez dugu jakin hortaz, badagoela bizi izan gara, ez dakit amaieran ote gauden, pandemia eta afektatu ingaituenak modu bortitzean, ezta? Askok eta askok aurre ikusi egiten dutena da kolapsotik gertu gaudela, edo momentu honetan bertan ari garela krisialdi zibilizatorio batetan. Gero, hitz handiak dira, baina ez da gezurra, ez da? Edozein kasutan, bizi garen garaia konplexua da eta oso aldakorra. Gure zibilizazioak arazo handia dauka. Bere burua suntzitzen duen bitartean aurrera egiten duela uste du. Etengabeko hazkuntzaren mitoa da hori. Bidai horretan ingurumen gaineko inpaktua gero eta handiagoak dira eta era berean ondorio sozialak gero eta sakonagoak. Lurraren muga fisikoak aintzat hartuko dituen norabide aldaketa premiazkoa da, giza premiak erdigunean jarriz. Gakoa da bizitza erdigunean jartzea. Eta lehen esan bezala justizia, berdintasuna eta zaintza printzipio gisa kokatzea modu konsientean. Eta, bueno, konkretuki zer arazori lagunduko lioke hezkuntza ekosozialak horre egiten, eta nola lagunduko luke? Bueno, nola hori argitzeak badu mami gehiago, ez? Baina, bueno, arazoi edo zein arazo aurrein diezaioken, bueno, Joserrak aipatu duen moduen, hori labur esan da, sistema sozioekonomiko berari, ez? Hori da gainean dekogun arazo nagusia, sistema bera. Orduan bere ondorio horiek erreparatuz, ondorio horiek eragiten dituzten kausak edo berbideratuz edo eraldatuz, ez? Ni honetan pentsatzen, ez dakit, esango nuke, arlo sozialean, nagusiki, sistemarekin lotuta ditugun arazo nagusiak izan daitezkela batetik individualismoa, orduan, hezkuntza bide honetatik, individualismo horretatik kolektibotasunerako trantzizio bat edo eraldaketa bat beharrezkoa izango genuke, eta baita ere arlo horretan kolonialismoa, bera, ez? Igual emoten digu hitz arrotza edo zaharra dela, ez? Kolonialismoa, baina gaur egun indarrean eta presente dekogun printzipioa da, sistema beraren ezaugarrietako bat, eta, bueno, kolonialismo hori militarismoa den bitartez eta inbat estrategien bitartez, baliabideen, zerbitzuen eta finean banaketa bide gabe bat ezartzen du, ez? Orduan, eskala guztietan, bai lokalki, danok ezagutzen dugun moduan, zein eskala globalean, ez? Mundu mailan. Orduan, hortik justizia sozialerako eraldaketa bat, ez? Hori arlo sozialari dagokionez, esango nuke, ingurumenari dagokionez, hori, baliabideen etengabeko guztiaketa batetatik edo pasatzea hauen erabilpen zuhur batera, eta bidezko batera, eta era berean testu inguru aldakor eta desegonkor hauen aurrean adaptazio eta erresilientzia gaitasunak garatzea. Horiek igual esan genezake izan daitezkela arazo lan klabeak edo. Elkarrizketarekin amaitu baino lehen, jakin nahiko genuke ea garrantzitsua den
hezkuntzako soziala institutuetan eta eskoletan ere sartzea, eta horrela bada nola ezar liteken eremu horietan. Claro, dudari gabe, ezinbestekoa da, premiazkoa da, hezkuntza formalean ezartzea. Besteak beste, gure arazo handia da, hezkuntza sistemak oso gutxitan irakasten duela ezinbestean, eskuen artean daukagun aldaketa hauei aurre egiteko. Krisialdi sanitarioa, krisialdi klimatikoa dela, desberdintasun nabariak, baliabideen krisia eta baloreen krisia ere, ezta. Are gutxiago aldaketa hauek nola baritu, nola aurre egin. Eskolak sistema gehiago ematen du kontsumitzaileak eta langileak prestatzeko behiratuta dauela. Eta eskolan ikasten dana arazoei aurre egiteko balio behar du, edo, ikusten duguna da, eragin hau, edo egoera hau eragin duen sistema indartuta atera egiten dela etengabe. Une honetan, krisialdiari aurre egiteko irakasteko moduak ere aldatu beharko genituzke, eta gure ikasleak jasangarritasunaren defendatzaile sutsuak izan beharko lirateke. Lur planetan ganorazko bizitza aurrera eramateko, ez gehiago edukitzeko. Eta horretarako ezagutza eta konpromisoa ezinbestekoa da. Laburbilduz, hezkuntza sistemak egungo eszenatokia ezagutzera eraman behar du, eta horren aurrean ikaslegoaren garapen integrala sustatu, hurbileko testuingurua ezagutu, eta maila globalekoa ere. Ikuspegi sistemikoa, jasangarritasunen kultura ezarri beharko luke, garapen eredu berri bati heltzeko. Hau da, sustraitik eraldatzeko suntzitzen gaituen sistema honek, ezta? Planetaren muga biofizikoak aintzat hartu, eta justizia, ekitatea, berdintasuna, elkartasuna, etika berri bat ezinbestekoa dalakoan gaude, eta ez bakarrik eskoletan, hezkuntza ez formalean, garrantzi izugarri izan beharko luke, unibertsitatean bertan, eta bestelako zentroetan. Pertsonen alfabetizazio zientifiko eta pentsamendu kritikoa garatzea funtsezkoa dela. Oso interesgarria. Eskerrik asko elkarrizketa honengatik, plazer bat izan da, zuekin pizka bat hitz egitea. Eta, seguru, espero dugu ere, hezkuntzako soziala, iraganean, gero eta garrantzi handiago hartzea, gure ustez ere, asko beraztu aldezake, gizarte hezkuntza, hezkuntza orokorrean. Eta, zerbait gehitu nahi duzu, edo... Eskerrak emon, zegoi, aukera emoteagatik, interesagatik, eta besteik ez, eskerrik asko, eta ea bidea egiten dugun, apurka-apurka, hori, profesionalak estetik edo, pertsonak trebatzen azten garen, behingoz, aurren ditugun erronkei aurre egiteko. Hori zeba, mila esker, zuen arretagatik. Gogoratu Instagramean ere gaudela, zuzenean, eduzodei BHF 2021 hashtagearekin, eta arratsaldean podcastak aurkeztuko dira. Perfecto, hemen agurtzen gara, ja. Orainkat Stevenseko Pistrein abestiarekin itxiko zaiteztegu, uste dugu azkenean, abesti hau oso proposa dela irratsaio honetarako, azkenean bakeari buruz eta pertsona guztiak bakean eta harmonian egongoaren mundu hobe bat eraikitzari buruz hitz egiten du, eta hori da azkenean gure ustez gizarte hezkuntzaren helburu nagusienetariko bat. Beraz, eskerrik asko eta espero dugu zuek abesti honetan disfrutatzea. Now I've been happy lately, thinking about the good things to come, and I believe it could be something good has begun. Oh, I've been smiling lately, dreaming about the world as one, and I believe it could be someday it's going to come. 'Cause out on the edge of darkness there rides a peace train. Oh, peace train, take this country, come take me home again. Now I've been smiling lately, thinking about the good things to come, and I believe it could be something good has begun. Oh, peace train sounding louder, ride on the peace train. Ooh, ooh, ooh. Come on the peace train, get peace train, holy roller. Everyone jump on the peace train.
Come on, peace train. Get your bags together. Go bring your good friends too. Cause it's getting nearer. It soon will be with you. Come and join the living. It's not so far from you. And it's getting nearer. Soon it will all be true. Oh, peace train sounding louder. Ride on the peace train. Come on, the peace train. Peace train. Now I've been crying lately, thinking about the world as it is. Why must we go on hating? Why can't we live in bliss? 'Cause out on the edge of darkness, there rides a peace train. Oh, peace train, take this country, come take me home again. Oh, peace train sounding louder. Ride on the peace train. Come on, the peace train. This peace train, holy roller. Everyone jump on the peace train. Ooh. Come on, come on, come on. Come on, peace train. Hey, yes, it's the peace train.